Eduki digitala sortzea ikastaroa antolatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoak multimedia edukiak sortzen eta argitaratzen ikas dezazun horretarako tresnez baliatuz. Baita edukiak sortzeko bideokonferentziako baliabideak erabiltzen eta webguneak egiten ere. Gainera sortzen duzun eduki digitalari egile eskubideak nola aplikatu eta zein lizentzia mota esleitzen ahal zaizkion ikasiko duzu. Azkenik, plagioak detektatzeko tresnak nola erabili eta plagioak nola saihestu irakatsiko dizute. Informa zaitez Unabarra.es webgunean.